Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Europar Batasuneko beste herrialdeetan betetako zigorrak Espainiar estatuko sententzietan kontuan hartzea baliatuko duen legearen erreforma abian behar litzateke Madrilgo Senatuan, baina azken momentuan eztabaida atzeratzea erabaki dute. Pasaden irailaren 18an onartu zuten Kongresuko alderdi guztiek araudi berria. Orain baina, alderdi popularrak kamera altuan blokeatu nahi du proiektu hau, etako hainbat preso kalera lehenago irtetea utziko zuela argudiatuz. Eguerdian, Euskal Herrian euskarazek urteroko manifestazio nazionala gauzatuko du datorren abenduaren 7an Durangon. Halaxe jakinarazi du taldeak gaur goizean Bizkaiko herri honetan eginiko agerraldian. Euskarak, euskaldunok urteak daramatzagu ez atzera eta ez aurrera. Euskal Herri euskalduna dugu helmuga. Gure hizkuntzarentzako eta beraz gure komunitatearentzako osasun beteko egoera. Baina handik urrun gaude, oso urrun oraindik. Jada ez da ikuspegi kontua. Sendo frogatuta dago eta kontzientzia hartu behar dugu. Gure hizkuntza larrialdi egoeran dago. Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria eta Jan Rene Etxegarai Euskal Hirigune Elkargoko lehendakaria Baionan bildu ziren atzo goizean. Erakunden arteko lankidetza indartzen jarraitzeko konpromisoa hartu zuten bi agintariek, hizkuntza politika bezalako gaietan adibidez. Hala ere, badaude adostasun bidean lanketa handiagoa eskatuko duten gaiak. Besteak beste, abiadura handiko trenaren garapena. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. Atzeratu egin du Madrilgo Senatuak Europar Batasuneko beste herrialdetan betetako zigorrak Espainiar estatuko sententzietan kontuan izatea ahalbidetuko lukeen lege reformaren proposamena. Kongresuak jada onartu zuen araudia pasaden irailaren 18an eta alderdi guztien aldeko bozkak jaso zituen. Hala ere, orain alderdi popularrak blokeatu egin nahi du proiektua, ondorioz etako hainbat preso lehenago gelditu alkohol bairateke aske. Pasaden irailaren 18an Espainiako diputatuen kongresuak baiezko boto eman zion Europar Batasuneko estatuetan epaitu eta zigortu dituztenen zigorrak Espainiako auzitegiek aintzat hartzeko lege erreformari. Alderdi popularrak eta eskuin muturrak ere onartu zuten, baina orain atzera egin dute izan ere PPek gai zerrendatik ateratzeko eskatu dio Senatuko mahaiari. Erreforma horretan jasotzen da Europako Batasuneko araudira egokitzeko aurrekari penalei buruzko informazioa estatuen artean trukatzea eta Europar Batasunean egon diren zigor ebazpen judizialak aintzat hartzea. Horiek horrela, Frantzian betetako espetxe urteak kontuan hartzeko bidea irekiko lieke euskal presoei. Kongresuan onartu zuten gehiengo osoz, gaur Senatuko tramitea igaro beharko du eta berriz ere kongresura itzuliko da erreforma behin betiko onar dezaten. Prozesu hori eteteko baina saiakera egingo du alderdi popularrak. Hainbat erreakzio utzi ditu PPren erabakiak, Mertxe Aizpurua EH Bilduren bozeramaileak Madrilen ukatu egin du erreforma Espainiako gobernuarekin negoziatu izana. Pues por dejarlo claro también una vez más, nunca, jamás, en absoluto, nunca. Nunca. El tema de los presos no ha entrado. Cada vez que hablamos de presupuestos vamos por contenidos. Si hablamos de ley mordaza, hablamos de ley mordaza. Si hablamos de presupuestos, hablamos de presupuestos y así sucesivamente. Eta Andoni Ortuzar EAJaren Euskadi Buru Batzarreko presidenteak erreformaren alde daudela berretsi du. Guk baiezkoa eman genion tramitazio osoari, Europako transposizioari eta bihar bertan gauza bera egingo diogu. Hemen momentu honetan ja ez dago ezoizko egoerarik eta pertsona guztiak, preso guztiak berdin-berdinak dira. Eta normaltasun osoz eta konstienteki eman genion gure baietza eta gure sostengua lege berriari eta hala egingo dugu bihar bertan. Espainiako gobernuak ere defendatu du legearen erreforma. Esto es una transposición de una directiva europea que fue aprobada por unanimidad, y cuando digo por unanimidad digo hasta por la extrema derecha española, en Europa. Testu inguru horretan baina terrorismoaren biktimen elkarteak ohartarazi du etako 54 preso lehenako aterako direla espetxetik erreforma horren ondorioz, eta PPek eta Voxek atzera egin dute orain. Era berean aurreratu dute erreformaren aurka egingo dutela,
astearte honetan Senatuan egitekoa den bozketan. Nola nahi ere lege aldaketa indarrean sartuko da Senatuak ezezkoa eman arren, alderdiek ez dutelako zuzenketarik aurkeztu Senatuan. Atzo goizean elkartu ziren Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Jan Rene Etxegarai Euskal Hirigune Elkargoko lehendakaria. Bi agintariek Hego eta Ipar Euskal Herriko erakunden arteko lankidetzan lan egiten jarraitzea azpimarratu zuten. Izan ere baina kontrako iritzia azaldu zuten gaien eztabaidan ere, tartean abiadura handiko trena. Elkarlana izan dugu izpide eta elkarlan horren adibide den 2019an sinatutako memoranduna berritzeko konpromisoa hartu dugu. Nik uste dut hor egindako bidea egokia dela, baina hala eta guztiz ere bultzada jauzi berri bat eman behar zaiola euskararen ezagutzari eta erabilerari iparraldean. Garai jaunak eskatzen duena da mesedez egon daitezen beste alternatiba batzuk, baina ez du kontrakorik posizioa ikusten, baizik eta beste alternatiba baten behar. Eta nik uste dut hori errespetagarria dela, baina bat gatoz behar dugula abiadura handiko trenari bultzada ematea, bai guk Espainia mailan oraindik Euskal Autonomia Erkidegoa deskonektatuta dagoela, kontutan izanik, eta bestetik behar dugula ardatz atlantikoari bultzada emoteko, garapen maila horri bultzada emoteko, konektagarritasun moderno bat eta garraio moderno bat edukitzeko aukera, eta gaur egun ez daukagu horrelakorik. Euskal Herrian Euskaraz taldeak urteroko bere manifestazio nazionalerako deialdia plazaratu du gaur goizean Durangon. Bertan izan da Xabi Ealo. Euskalgintzak hitzordu garrantzitsua izango du hurrengo abenduaren 7an hemen Durangon, izan ere Euskal Herrian Euskarazek manifestazio nazionala ditu du, fasismoaren aurkako eta askatasunaren aldeko fronte euskaltzala ikustarazteko, eta aldi berean hizkuntza larrialdiaren aurrean Euskararen Errepublika eraikitzea beharrezkoa dela aldarrikatzeko. Hitzordua hemendik landako gunetik arratsaldeko 6etan irtengo da. Abenduaren 7an euskaltzaleok hitzordu garrantzitsua dugu Durangon. Manifestazio nazionala eginen dugu arratsaldeko 6etan landako gunetik hasita. Fasismoaren aurkako eta askatasunaren aldeko fronte euskaltzalea ikusarazteko. Hizkuntza larrialdiaren aurrean Euskararen Errepublika eraikitzea beharrezkoa dela aldarrikatzeko. Gipuzkoako aterpetxetako garbitzaileek ez dute euskaraz jakin beharko. Lanpostu betarako sarbidea baliatzen zuen hizkuntza eskakizuna bertan behera utzi du Donostiako epaitegi batek, Komisiones Obrerasek jakinarazi duenaren arabera. Sindikatuak txalotu egin du euskararen aurkako azken erabaki judiziala. Komisiones Obrerasek euskararen aurkako beste epai bat emandu ezagutzera eta pozik agertu da Donostiako epaitegi batek Gipuzkoako Foru Aldundiko aterpetxetako garbitzaile lanpostuetarako eskatzen den hizkuntza eskakizuna larderiatzat eta diskriminatzailetzat jo izana. Epaia beste kapitulu berri bada euskararen aurkako ofentsiba judizialean. Duela urtebeteko azaroaren 4an Bilbon egindako mobilizazioan milaka laguna salatu zutena. Azken adierazleetako bat Donostian udaltzen izateko euskara eskakizunaren aurkako epaia izan da. Bada oraingoan Gipuzkoako Foru Aldundiko aterpetxetako garbitzei dagokio. Izan ere Komisiones Obrerasek prentsa baten bidez adierazi duenez, Uliazpiren kasuaren ondoren, Gipuzkoako Foru Aldundiaren lehen epaia iritsi da. Beharrezko hizkuntza eskakizuen sistemaren jitoaren aurka, egonkortzen eskainetako lanpostuen 100% derrigorrezko hizkuntza eskakizunat gehiagikeriaz eskatzeagatik, eta ondorioz hizkuntza eskakizunik gabeko bitarteko garbitzaileak baztertzeagatik. Komunikatuan Komisiones Obrerasek adierazi duenez hainbat langile baztertu egin dira 15 plazetarako nahitaezkoa den hizkuntza eskakizuna egiaztatu ez dutelako. Sindikatuak adierazi duenez hizkuntza eta lan eskubideak guztiz bateragarriak dira proportzionaltasun soziolinguistikoak errespetatuz.
Horri dagokionez honako gaineratu du. Gipuzkoako Foru Aldundiak nahitaezko hizkuntza eskakizuna duten plazen 163 bete behar dituela. Eusko Jaurlaritzaren dekretuak hala agintzen baitu zerbitzu euskaraz ematea aukeratzen duten gipuzkarren oinarrizko hizkuntza eskubidei erantzuteko. Gaur goizean aurkeztu da Iruñean aurtengo Nafarroa oinez. Bertan izan da Irun Errejano. Gaur 2024ko Nafarro oinezeko egitaraua prestatu dute urriaren 20an Zangotzan izanen dena, igandean ez ezik larun baterako ere egitarau oparoa prestatu dute eta azkenekoz 2014an egin zuten Zangotzan Nafarro oineza. Zangozako ikastolak Nafarro oinez 2024ko egitarau oparoa aurkeztu du goizean. Ilaren 20an igandearekin 3,5 kilometroko ibilbidea duen eta 3 gunez berdinetan banatutako egun osoko egitaraua aurkezteaz gain, ilaren 19an bezperan ekitaldi ezberdinak prestatu dituzte. Zangozako ikastolak 4 aldiz antolatu du Nafarro oinez eta azkenekoa 2014an. Eta ikastolako Nagore Oria zuzendariak ilusioz eta arduraz erronka onartu zutela aipatu du. Eta guk herria piztu egin dugu, ez? Ilusioa piztu dugu, gogoa piztu dugu eta arduraz bete ditugu gure lanak. Urriaren 20an, igandean, urtean zehar landu dugunari ginga jarri nahi diogu. Zangozako ikastola txikiak 167 ikasle hartatzen ditu. Beraz, alboko herriekin auzolanean egin duten lanak goraipatu dute. Hala nola, Kaseda, Aibar, Gabarderal, Liedena, Esa eta Irunberrirekin batera. Aurten ere, Bernatetxe Pare Baionako Lizeoak oinezeko asteburua girotuko du. Larun batean, musika, tailerrak, ikuskizunak eta aniztasun bazkaria eginen dute. Egun nagusian, piztu mintzatu eta gozatu guneetan, ikastolen arteko erronka famatuaz gain, familia osoarentzako jarduerak antolatu dituzte. Gazteentzat, ibilbedi, anari, leiotikan, kale kurdangak, lumak eta erromeriak egonen dira. Nafarroa oinez 2024 ere, ikastoleen ahotsak entzuteko eta aldarrikatzeko jai eta ospakizuna izatea nahi dugu. Euskarari ere bere lekua eman nahi diogu, gure identitatearen parte baita. Eta etorkizunerako behar duen bultzada eman nahi diogu ere. Bukatzeko jasangarritasunaren garrantzia azpimarratu dute. Edalontziak berrera biltzeko saskiak ipiniz batik bat. Zangozako ikastolak Zangozara hurbiltzeko deia egin du euskaltzale guztiei, beti modu arduratsu batean. Barraketako langileak mobilizatu egin dira Baionan gaur goizean 2025ko beste egunak aurreratu izana salatzeko. Euren garraioak martxan jarrita egin dute protesta eta hiriko hainbat puntutako errepideak blokeatu dituzte. Sinadura bilketa abiatuko dute Aiaralde osoan, osasun sistema publiko eta duina aldarrikatzeko. Hala jakinarazi zuten atzo goizean Urduñako kontsultategiaren aurrean eginiko agerraldian. Aiaraldeko hainbat herritako bizilagunak bildu ziren bertan, Osakidetzan dagoen arazoa eskualde osoan pairatzen dela azpimarratuz.
Euskal Herriko Unibertsitateko hainbat ikasleri iruzur egiten saiatu dira email bitartez. Phishing kasu berri honetan, ertzaintza jakinarazi duenez, ikaslei 850 euro ordaintzeko eskatzen zitzaien 24 ordu igaro baino lehen, eta transferentzia hori gauzatzeko kontu korronte bat ematen zitzaien, eragiketa egin ezean, ondorio legalak pairatuko lituzketela adierazten zitzaielarik. Hego Euskal Herriko bizilagunen komunitateek euren eraikinetan pisu turistikoak ezartzea debekatu ahal izango dute, baldin eta jabeen 3/5 hala erabakitzen badu. Espainiako Auzitegi Gorenaren ebazpen bati esker gauzatu ahalko da prozesu hau. Hego Euskal Herriko bizilagunen komunitateek pisu turistiko gehiago jartza debekatu ahalko dute Espainiako Auzitegi Gorenak hala ebatzi du eta. Ebazpenaren arabera jarduera mugatu edo baldintzatzeko akordioak partaidetzak kuoten 3/5 ordezkatzen dituzten jabe guztien 3/5 aldeko botoa beharko du. Zer esan nahi du horrek? Bizilagunen komunitatean 5 jabetatik 3 ados egon behar direla pisu turistiko gehiago ezartza debekatzearekin. Gorenak 17.12 artikula jasotzen duen muga edo baldintza esamolda interpretatu eta horri jarraika hartu du erabakia. Orain arte probintzia auzitegi bakoitzak nahi bezala interpretatzen zuen legea. Gehienek zioten komunitateko jabe guztiak egon behar zirela ados pisu turistiko gehiago jartza debekatzarekin. Aurrerantzean baina Gorenaren azken ebazpenarekin 5-tik 3 ados egonda nahikoa izango da. Beraz, komunitatean baten batek pisu turistikoren jarri nahiko balu, baina komunitatean 5 jabetatik 3 aurka baleude ezingo da etxe turistikori jarri. Gorenaren arabera bizilagunen komunitateen esku geldituko da hemendik aurrera erabakimena horrelako alokairu ereduak erregulatzeko gaitasun handiagoa izanik. Beti ere orain arteko etxebizitza turistikoa salbuetsita dagokien araudia betez gero. Donostian esate baterako 2022ko amaieran 1280 pisu turistiko zeuden. Azken 5 urteetan laurden bat egin du gora pisu turistikoen kopuruak, eta jarduera turistiko arauta asmoz udalako hotelak eta apartamentu turistikoak eraikitzeko baimen gehiago ez ematea erabaki zuen. Hori hala Eneko Goiak uste du Gorenaren azken ebazpenak ez duela horrenbeste eragingo Gipuzkoako hiriburuan. Segurazki ez du eraginik izango. Zergaitik udadak, orain da urte eta erdi, baino gehiago tikona, ez du horredako jarduerak egiteko lizentzia berririk eman. Dakizuten bezala moratoria batetan gaude, eta daudenak daude, baino gehiago ez dira ireki demora guzti honetan. Eta gainera, segurtasun osoz esan dezaket, orain lantzen ari geran plan orokorraren aldaketa puntual horrek, behin betiko itxi egingo du da bide hori. Gernika Palestina herri ekimenak mobilizaziorako deia zabaldu du datorren urriaren 21erako. Euskal Herriko udalerri guztietan kontzentrazioak gauzatzea dute helburu antolatzaileek. Inoiz gertatu den genozidorik krudelenetariko baten lekuko gara. Eta hala ere, nazioarteko komunitateak ez du izugarrikeria honekin bukatzea lortzu. Izugarrikeria diogu, bai. Bi daturen bidez soilik ikusaraz dezakegulako genozidio palestinarraren irismena. Israelgo armadak, Israelgo estatuak alegia, dagoeneko 51.000 palestinar erail ditu. Eta Gazako kaleen eta azpiegituren 70% suntsitu ditu. Bi datu soilik ondorio humano, sozial eta politiko larriak dituen nakba baten aurrean gaudela baieztatzeko. Palestina, askatu! Palestina, askatu! Palestina, askatu! Palestina, askatu! Thank you.
Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebarako deialdia egin dute Euskal Autonomia Erkidegoan errepideko garraiolarien sektorean. Izan ere, langile hauen 60 urte betetzerakoan erretiratzea aldarrikatzen dute, euren egin beharretarako behar dituzten erreflexu eta gaitasunak direla eta. Frantzian, Michel Barnier lehen ministroak bere aurkako lehen zentsura mozioari egingo dio aurre. Proposamena Fronte Popular berriak erregistratu du, baina aurreikusita dago Parisko Asanbladak ez duela onartuko. Kontserbadoren aurkako bozkez gain, Marine Le Penen Bilgune Nazionalaren kontrako botuak ere izango baititu. Euskarak tokia izan dezake Bruselasen. Roberta Metxola Europarlamentuko presidenteak txosten bat eskatu du euskara, katalana eta galegoa osoko bilkuretan erabili ahal izateko aukera planteatu ala ez jakiteko. Dokumentuak, besteak beste, erabaki honek sortu ahalko lituzkeen gastuak eta ondorio politikoak aztertuko ditu. Itsasoaren ustiaketaren inguruan, eztabaida dago Latinoamerikako hainbat herrialdetan. Informazio gehiago dauka gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Peruko gobernuak El Niño fenomeno meteorologikoagatik izan dela dio. Gaur 8, Kolonbiako eta Ekuadorreko lehorteetan honek izan duen eragina aztertu genuen, oraingoan arrantzan izan dezakeen eraginean jarriko dugu fokua, bota txipiroiaren eskasian hain zuzen. Peruko Ekoizpen Ministerioak argi dio fenomeno meteorologikoaren eraginagatik bizi dutela eskasia. 1987ko edo 2015ko kasuak ekarri ditu gogora ministerioak, potak antzeko portaera izan zuenekoa, antza. Aitzitik, beste arrain edo itsaski moten kasuan ez da halako egoerarik jakinarazi. Pota izugarri garestitu da herrialdean azken asteetan aipaturiko eskasiagatik. Iparraldeko Piura eskualdean igo da gehien, normalean 3-4 soleko prezioa zuen kiloak, euro bat gutxi gora bera, orain 12 eta 18 solen artean kokatzen da kiloa, 3 eta 5 euro artean alegia. Honen aurrean, artisau arrantzaleen elkarteek Peruko itsasoan legezkanpo arrantzatzen ari diren itsasontzi txinatarren presentzia salatu dute. Esan gabe doa gainera, Peruktik Asiako herrialdeetara gehien saltzen den txipiroia honako hau dela, pota txipiroia da. Itsasontzi txinatarrek antza arakatze sistema satelitalak itzaltzen dituzte 200 itsasmiliara sartu eta pota arrantzatzeko.
Arrantzale elkarteek eta gobernuzkanpoko erakundeek ohartarazi dute egoera honek itsasoko bizitza mehatxupean jartzen duela. Salaketa honen aurrean Ekoizpen Ministerioak deusestatu du, arakatze sistema satelitalak itzaltzearen bertsioa, hala ere, Infobae komunikabideak jasotzen duenez, legez kanpoko arrantza detektatu dezaken sistema hau ez dute oraindik atzerriko itsasontzi askok ezarri. Txankaiko megaportuaren proiektua Latinoamerikako kanpo merkataritzarako azpiegitura garrantzitsuenetariko bat izanen da, Asia eta eskualdearen arteko merkataritza bideak puntu jakin batera bideratzen dituelako, kasu honetan Peruko uretara bideratzen ditu. Txileko gobernua beldur da herrialdean portu honek merkataritzan izan dezakeen eraginagatik. Esan bezala, itsas merkataritza desbidera baitezake eta Txileko ekonomian zuzenean eragin. Txiletik diote gehien bat San Antonio eta Valparaisoko portuetan nabarituko dela, historikoki puntu estrategikoak izan direnak merkataritzari dagokionez. Bi portu hauek gainera zaila dute mugak edatu nahi baldin badituzte, hiri eremuetatik oso hurbil daudelako eta beraz ezin diote nazioarteko merkataritzaren eskakizunei 100% erantzun. Txileko portuek beraz badute erronka bat lehiakorrak izaten jarraitu nahi baldin badute. Ingurumen neurriek eta politikek portu hauen edapena zailtzen dute. Behintzat, edapenak orain arte ulertu diren bezala eta orain arte egin diren bezala egiten baldin badira. Edapena baino helburu ez duten proiektuak jarraitzen badute, izaten jarraitzen badute, alegia. Merkataritzak eskatzen duen erritmora moldatzeko beraz, Txileko gobernuak beste bide batzuk pentsatu beharko ditu. Kulturarloan, herri-inauteri guztiak bateratuko ditu Maskarabak. Maskaraba lehenengo Arabako herri-inauteriak eta botargak topaketak antolatu du AHIK Arabako herri-inauteriak elkarte kulturalak. Zaldundon izango da azaroaren 16an. Gure aldetik, besterik ez. Gogoratu Hamaikaren webgunea eta sare sozialak beti bezala eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte. Thank you.